Hauz gaztan egingo dugu. Oso ondo. Bakizu tipula Ramsesen hilobian aurkitu zutela? Ideari bez. Orain dela 3000 urte, Beraz, Joder. tipula gurekin daukagu aspaldian. Eta Greziarrek kontsumite zuten kirola egin aurretik. Joder. Eta Euskal Herrian, hau askotan egiten da, zu katarroren bat edo balin badaukazu, hau amara esan dit, Euskal Herrian... Erdia ipini mai albuen ez? Bai, gau maian. Katarra daikoz ez da? Horako gauzak. Bai, ez da? Lehenoko gauzak. Nik ez ditzen inoiz egin, baina benetan funtzionatzen aldu horrek. Niri amak ipitxa ozta, baina uste dut ezet. Lehenoko gauza hauek benetakoa dira ez dira. Nik uste eta amonak eta esate bali dute. Bai, amak esaten bada bai, amak esaten bada bai, baina amak esaten bada bai. Amari etzaio kaso egin behar, baina amari bai. Bai. Beraz, moztu egingo dugu, ez Bai. tipula karamelatu egingo dugu. Bai, hau, bai. Barkatu. Garbitxu, Garbitxu egingo dugu, bai. Gero, irakurriet, karamelatu, bueno, tipula karamelatzeko 15 minutu egon barruzutan, eta potxatzeko berriz, 5. Bai, baina... Hori da gaztentzako ikasgai bat. Potxatzeko 5 minuturekin nahikoa, baina karamelatu nahi balin baditugu, 15 minutu eukiko ditugu. Egingo du karamelazazio espres bat, ikusiko duzu. Ja. Zein da zure trikimailloa? Zua gorri ipini, azukari bastante gota, eta ziren egingo da ikusko. Orduen hau, hartu zuk bat. Hora daki dugu. Kontuz belarriekin iberrez. Belarriekin? Kontuz behatzekin. Hori beti. Hori behatzak hola jarri behar dira ez horrela, ez da? Eta orain? Hola? Ez. Nahiko da. Bai. Sartu. Azukaria botako dugu. Handau. Hori. Iepala, kontuz. Bueno, gero, entxaladarentzat dauzkagun beste osagaia dira. Letxuga, ahontz gazta, jaiorena. Hoi, egingo duguna da, gazta markatu. Gazta markatuz esan nahi ez horrekin. Hartuko dugu gazta, eta sarteinen ipiko dugu. Horrela? Bai. Ez da. Hori egitezu kontrasterako. Bai. Ikasten ari naiz, kontrastatzeko. Eta egingo duguna da, bol batean hartu, baeko zu bol bat, tomatia bota, eta ja hasiko gara montetan entsalada. Vale. Baina tomatea letxugarekin jarko dugu? Bai. Hemen. Bai, zuak izun moduen. Bueno, hemen. Hola, Zuk nola mozte zu? Horrela, Bai. Horrela. Tomate honek itxura ona dauka, Bueno, bakizu zu Barcelonan bizi izandakoa bazea. Bai. Bokeriako merkatura jotzen baduzu, ondo. Baina bestela, Barcelonan ni behintzat jandudan tomatea ez dauka ez usainik, ez dauka zaporerik, hori gira. eta da plastiko hutsa. Hori Pakistanien dendetan erositakoak behintzat. Oin hartuko dugu olioa, espina eta gatza. Aizu, eta hau horrela bai? Bai. Ez dago gehiagik iskaltzen, Ez. Izuarrizko zua, ematen hori gatu. Hori atarako dugu, bale? Bai. Atarako dut. Bai, hortzen kanpora. Jop. Kuzelako pinta dekon, Aizu, gero galdera tonto bat. Bai. Zartaiak horrela daudenean, zuk ze egiten duzu, ura bota edo ez? Ez, itxi eta gero... Hobeto da... Bai, papel bategaz pasetan du. Osten utzi. Bai. Eta paperaz pasa. Hori da. Nik beti egiteten da ura bota. Ba, ez, ura ez. Hora. Eta hori, ur pizkada botako dira, bale? Zergaitik ura? Holan lehenago egiten da. Ez zadutu lehen almibarrena eta uragaz? Bai, ura botatzen mali badiozu. Hori da, antxerako izango da.
Oso ondo. Hemen gero daukagu pernilla, ezta? Hau da atzeko... Hori da ja montetako, bale? Alare galdera bat, hau zerriaren... Atzeko aldea da, atzeko hanka. Aurrekoa nola da? Paletilla, ni beti lia egiten naiz. Paletilla da aurrekoa eta atzekoa? Hori da, atzekoa pernilla. Pernilla, pernilla egite zaio? Bai. Bai, nik zesak nahi, ni nahi izaten zuri ez ez. Bale. Jode, ama, no da posible nik zure izatea ez tokazula grazoia. Ez que gauzak ikaste ditu eta gero esaten, baina nola zan, eta nola. Bueno, doan ikasi xuan, pernilla da atzekoa eta paletilla ez. Paletilla aurrekoa eta pernilla atzekoa. Eta pernilla atzekoa, oso ondo, baina paletillari ere ditze zaio, paleta. Bai, hori da, claro. Aski, nola izangoa, ba. Vale. Oso ondo. Itxi hor, eta egingo dugu. Hau, gatza olioa eta ospina bota gartiako, bale? Hori bai, galdera bat. Gatza, olioa eta ospina, beti orden horretan? Ni botatxo lehenengo gatza, gero olioa eta azkenengo ospina. Zer gaitik? Gatza botatxo zuleeko, gero olioa eta ospinagaz dana bera joaten da. Beratu egiten du? Horregaitik. Beti dago arrazoien bat. Oso ondo. Bale? Bagoazen? Hain. Gatza? Bale? Eta nik joango naz eitzen hau, bale? Pernilla epingo gubean. Beti hemen, 2 o 3 minutu pasatzen ditugu igorrekin, Igorren platera dira oso koloretsuak, batez ere oso dotoreak. Esan dezu gatza, olioa, ospina olioa. Bai. Gatza, olioa. Piskal gehiago, hor, benko. Baina ospina. Eta ospina dena beratzeko. Hola da. Entza hartuko dugu paleta bat. Gero, egia da batzuk egiten dutena, bueno, garbitu ingo ditut eskuak. Ez dakit egia da edo ez dan. Aiba! Zartaiari ura gota dira, barkatu. Lehen zauzu. Baina, gero batzuk ondo nasteko egia da hobeto dala eskuarekin nastea? Bai, azoz hobeto. Ni banekin zehose bat zehola da. Hobeto da eskuarekin nastea. Igorra komentatu dugu. Hobeto nasten da dena. Ez dugu narratxak izan nahi hemen txorienen, horretik eskuak berriro ere garbitu ingo ditugu. Vale. Eta erain, barruen jarriko dugu, bale? Eta moldea. Bai, moldea jarri dugu. Pernilla azpian. Azpian, bai. Gazta goian. Igual hau lehenengo ipini. Bai. Piskat, Hola. bai, bien bestea. Eta hemen goian, ezta? Bai, goia. Zapaldu pizka, gehiago zapaldu. Gehiago? Gehiago horrendik? Bai. Hor, jazta. Libre. Baina altxau. Eta bai. Hau botako dugu. Dotorea. Hartuko dugu. Eta goian botako diozu Kipula karamelatu hau. Ur pixka batekin. Bai. Beti saltxa ere eta lehenago egiteko, ez? Bai. Tira txan. Hor ditu. Bajo plater motza. Hauntz, gazta, entxalada, eder.